Gero, hor, lehenko urteetan, humanidades, sana, batxillerrantzerako horrelako zerbait, buruai ez deutzazu eraginik ematen ez. Zera beste bat bezala, euskeraz kontatzen zera, euskera inok irakasleen artean ezegoela, euskeraz ez da klasei ematen, nahitea egunero gimnasia egin, baina euskerarako ezegoen aukeraik, bape. Eta gero, apurua beranduago, historia eta dute bestea, eta gogoratzen zera, Gerra Zibila inoiz ezala agertzen, ez? Azten bakinen antxinatako denporara, Gerra Zibilera ez diltzen. Eta oraingo denporarekin hasi ezkedo, ez ginen hasten hortik. Eta apurua berandu hau ja, apuruate, ulertzen dezu zer gertatzen den hor bitartean ez. Baina, gu geukan bat seminarioan, seminarista zana, gerra denporan, frankistakin bera puntatu zan, eta frentean egon eta orduen metraila zati batek, ez dakit eskerra eskuma bi atzamar kendu zion metrailak. Eta holan politiko arazo antzerakun bat agertzen zanien eta eztabaida zerbait bera soluzioa zu, ni con unos ni con otros. Eta orduen mosten zan horrela. Eta, bueno, neurri baten barneatzen zetu ni con uno ni con otros, danekin. Seminarioa, gero, hasi ginen, ja filosofia inguruan, apurak gauzak, ez da, planteatu sakontzen apur bat, ez? Ni seminarian egon naizen irakasle preziatuena izen zen Rafael Belda, honek ematen zuen filosofia seminarioan, eta filosofia horrelako zerbait deustune unibertsitatean bai. Eta behin gogoratzen az, eztabaidan bat egon zen unibertsitatean, marxistan bat, eta gero Eleixa alderditik Rafael Belda hau eraman zuten. Eta guretzat izen zen apurrak etxe itxi baten, barnetegi baten egon, eta bere etorrera eta bere hitzak eta dute bestea lehioa zabaltzea bezala. Apurrate, zine, Kristo, bai. Eta azkenengo urteetan, seminarioan irakasleak eta bertako arduradunak, retorra eta gero bere ekipoa, ziren apurate hitzez, orain seminariotik urten da gero kontatzen zera, ez? Lenguaje fascista ere. Guk hauretzaz hitz egiteko orduen beti esaten gendun el superior fulano de tal ha dicho que el superior. Eta hori barneratuta, irtetzen zigun, ¿y a dónde tienes que ir? Pues un superior, Fernando, lo que es. Gero kontatzen zer, Kristo, guken gauk, onartzen dugu beste batzuk. Eta orduen ikuste du seminarioaren ondorio bat izen zen, seminariora joeten zera ikasten, eta gure irakasleak, gure referentzi bezala. Etxetik segaitik joen gera, etxekoak ezin digute zer erakutsi. Eta orduen dago hor seminariokoak goraipatu, eta gure familikoak, bai zenitartekoak, otxan bion gogoratzen da, ni barre egiten dut orain, baina orduen, ez dakit 3 urte eramango nituen seminarioan,
Eta baserrian ni nagusia beste nire lehengusua txikiagoak orduen osabak esan zidan, zorro hau hartu eta errotara eraman. Ez dakit, izango zan hartoa ero garia. Bintzet, errotara juen, eta errotan irin ematen dizute eta zorroa ekarri. Eta osabak esan zidan, baina erropa hori kendu, beltza, uniformea, seminariokoa. Ez, uniformea zuen behar, nahi, nik ezintuk uniformea kendu. Seminarioarekin kerizpea, ez? Nola proiektatu. Eta kau kontzeratzen naiz, errotara joan nintzen, utzi nuen uruna hartu, etorri nintzen dana suitute. Bai, eta osaba barre egiten zuen, baina ni harro, nola nizien behar dut, ez? Eta hori da referentzi bat nola, beko jentea, familiak eta dute bestea, ez? Gora ikasten joan zera, eta are dira gure referentzia, ez?